Uhin funtzio gauztarrari dagokion Heisenbergen ziurgatasunen printzipioa aztertuko dugu. Ea uhin funtzio honetan Heisenbergen ziurgatasunen printzipio betetzen den ikusiko dugu. Heisenbergen ziurgabetasun printzipioak diona, zera da, X posizioaren ziurgabetasuna bider momentuaren ziurgabetasuna handiagoa berdin h barra zati bi dugula. Orduan, ze egin beharko dugu? Beraz, demagun, aldiune batean, kasunetan t berdin 0 aldiune batean, daukagun uhin funtzioa hementxe daukaguna dala. Beraz, ikusten duzuenez, uhin funtzio gauziarra edo gauztarra dugu. Eta hau horrela izan da, orduan frogatu behar dugu Heisenbergen ziurgabetasun printzipioa betetzen den. Horretarako egingo duguna izango da, lehenengo eta behin, kalkulatuko dugu zein den alde batetik delta x, gero bestaldetik kalkulatuko dugu delta p eta biderkatuko ditugu, eta ze zenbakia ateratzen zaigun. Benetan hementxe dagoen desberdinketa hauze betetzen den edo ez. Horretarako lehenengo hasiko gara uhin funtzionekin delta x kalkulatzen hasiko gara. Delta x kalkulatu baino lehen kontutan hartu behar duguna da magnitu estatistikoak aztertzerakoan dentsitate probabilitatea edo uhin funtzioa normalizatuta dagoen ikusi behar dugun. Hau da, honekin lotutako dentsitate probabilitatea xt0 aldiunean kalkulatuta, hau da, dana t0 aldiunean egingo dugunez ikusiko duzunez, hemen honek ez du izango, beraz, terekiko menpekotasunik. Beraz, dentsitate probabilitatea uhin funtzioaren moduluaren karratua dugu, kasunetan geratzen zaiguna, hause dugu. Biren, eber minus bi ax karratu. Eta benetan, lehenengo, interesantea da frogatzea, hementxe daukagun uhin funtzioa normalizatuta dagoen, beraz, hementxe dagoen berdinketa hause betetzen den. Eta interesantea frogatzea, kasunetan bai betetzen du, eta horretarako dauka hementxe dagoen aurrean daukagun koefiziente hau, edo bestela egin beharko litzateken hau uhin funtzioa normalizatu. Normalizatzen ez bada orduan dentsitate probabilitateak ez dauka, zentzua dentsitate probabilitateak eduki behar duen esangura, hau ez bada betetzen ez du izango. Beraz, oso importantea da, lehenengo eta behin, uhin funtzioa normalizatzea. Normalizatuta dagoela. Frogatuta gero, lehenengo kalkulatuko dugu zein den delta x, gogora ezagun zein den xen ziurgabetasunarekin lotutako definizioa, da x karratuaren batezbestekoa minus batezbestekoaren karratuaren erroa. Beraz, lehenengo xen batezbestekoa kalkulatu dugu, lehenengo kasu honetan ez da kalkulatu behar izatez, ze daukagun dentsitate probabilitatea simetrikoa izan da jatorriarekiko xen batezbestekoa nuloa dugu. Beraz, hori horrela izan da bakarrik lehenengo, beraz, bakarrik kalkulatu beharko dugu zein den x karratuaren batezbestekoa. Horretarako, x karratuaren batezbestekoa haren definizioa joaten bagara, hause dugu integrala minus infinitotik x karratu bider honi dagokion dentsitate probabilitatea. Bia zatipi biren eber minus bi ax karratu. Beraz, hementxe dagoen integrala egin beharko dugu, azken finean gauziarra bider x karratuaren integrala, hori egitea oso erraza da, edo zuzenean taulera begiratu, edo oso erabilgarria den Feynmanen trikimailua edo trukoa erabildezakegu horretarako. Eta hori egiten badugu, ordan x karratuaren batezbestekoa zati lau a dala. Ateratzen zaigu, eta honekin lotutako, x-ekin lotutako ziurgabetasuna ikusten dugu dala zati bi erro a. Beraz, ikusten duzuenez, x-en ziurgabetasuna bai guk nahi dugun bezain txikia egin dezakegu. Zenbat eta a handiago izan, hementxakoan gauziarra, gero eta estuagoa izango dugu, eta horrekin lotutako x-en ziurgabetasuna, gero eta txikiagoa egingo zaigu. Beraz, ja badaukagu kalkulatuta x-en ziurgabetasuna. Orain, aztertu beharko dugu zein den perekin lotutako ziurgabetasuna. Eta horretarako kalkulatu beharko dugu zein den karekin lotutako dentsitate probabilitatea, eta karekin lotutako dentsitate probabilitatea kalkulatzeko ezinbestekoa da uhin funtzioarekin lotutako Fourieren transformatua kalkulatzea. Hauze dugu Fourieren transformatua kalkulatzeko egin beharreko integrala, hementxe ordezkatzen badugu daukagun uhin funtzioa, hemen daukagun integrala egin behar dugu. Beraz, hau da, oraintxe daukagun erronka, hementxe daukagun integrala aztertzea. Lehenengo eta behin, hementxe daukagun integralen barruan, gauziarra bakarrik izango balitz, orduan oso erraza izango nukeen horren integrala. Baina hortaz gain beste ekarpen bat dugu.
Nola egin hementxe dagoen integrala? Horretarako egingo duguna izango da, aplikatuko dugun metoa izango den, hau, honen barruan dagoena, karratuak osotzearen metoda erabiliko dugu. Eta horretarako hementxe barruan dagoen esponentzialen biderkadura hause beste era batean jarriko dugu. Bueno, lehenengo eta hause da hementxe daukagun integrala, hementxe daukagun gaussiarra, esponentziala, dana baten pean jarrita, hau izango dugu. Orduan egingo duguna izango da, gehitu eta kendu inko diogu kantitate bat, ze era horretan lortu egin dezakegu karratuak osotzea. Eta gehituko diogun kantitatea ondorengoa da. Eber, minus ax karratu, minus ikx, minus. Hau da, erantziko diogun kantitatea, eta erantzi badio baita horren kenketak gehi egin behar dugu berdin geratzeko. Baina zer da honekin lortzen duguna? Era honetan lortzen duguna da emekoa lehenengo hirurak bai karratu bat osotzen dutela. Beraz, hau dala berdin, eber minus, bestera honetan jar dezakegula. Erroa x gehi ik zati bi erroa karratu. Eta gero geratzen zaigu, beste azkeneko ekarpen hause separatuko dugu erroa karratu. Bueno, izatez, hemen txaukagun ekarpen hause bestera batean jarrita dugu eber minus karratuak egiten baditugu kakarratu zati laua. Beraz, hau kontutan izan da bai lortu dugula, hemen txagoen x-eiko menpekotasuna karratua eta osotzeak, eta orduan egin beharreko integrala aka hori kalkulatzeko ondorengoa izango litzateke. Daukagu, bi a zati pi, bat zati lau, bat behar lau, bi pi, hemen dagoen azkeneko ekarpen hause x-ekiko menpekotasunik ez duen ez integra honetatik atera dezakegu, eber minus, kakarratu zati laua, eta integralen barruan geratzen zaigun integrala esponentziala hause dugu. Eta honen integrala egitea hau bai dala oso erraza, ze izatez da zuzenean ordezkapen metodoa erabilizakegu, hementxe dagoen integrala egiteko, eta hementxe parentesi artean dagoenari baditzen badiogu u adibidez, eta orduan diferentzialek izen funtzioan jartzen badugu, erraz ikusten dugu hementxe barruan daukagun integrala dala erro pi zatiaren berdina dugula. Eta hori kontutan izan da, orduan, mentxe antolatzen badugu ondo, agertzen diren konstante horiek, akaren adierazpena, azkenean lortzen dugun akaren adierazpena honen berdina dugu. Zati bi a pi ber bat lau eber minus kakarratu zati lau. Beraz ja lortu dugu, zein den, akaren beraz Fourieren transformatuen adierazpena. Eta hori izan da, orduan zuzenean daukagu karekin lotutako dentsitate probabilitatea. Eta karekin lotutako dentsitate probabilitatea akaren modularen karratua dugu. Bat bi, eber minus kakarratu zati bia. Bueno, hau izan da, orduan ja kalkulatu bezakegu zein den, delta k. Delta k azken finean, da delta x ere definitu genuen bezala dugu, k karratuaren batez bestekoa minus batez bestekoaren karratua. Osondo, eta hemen txere ikus dezakezuenez, daukagun dentsitate probabilitatea karen funtzioan baita, simetrikoa da jatorriarekiko. Hori dalatoa orduan, karen batez bestekoa nuloa dugu, eta bakarrik kalkulatu beharko dugu, kasu honetan, aka hori kalkulatzeko k karratuaren batez bestekoa. Eba, k karratuaren batez bestekoa kalkulatzen badugu, kakarratuaren batez bestekoa izango dugu, lekua ingo dugu pixka batean. Orduan, kakarratuaren batez bestekoa izango dugu zuzenean, zidazue, hauen betik kentzen, beraz, kakarratuaren batez bestekoa, bestean egin dugun bezala, edugu integral minus infinitotik infinitora, kakarratu bider karekin lotutako dentsitate probabilitatea.
eta izatez geratzen zaigun adierazpena da x-en batez bestekoa, x-en karraturen batez bestekoa kalkulatzeko geratzen zitzaigun adierazpenen antzeko bat geratzen zaigu, baita berriro hemen Feynmanen trukoa edo trikimailoa erabilezakegu integral hori kalkulatzeko, eta horretan lortzen duguna da k karratuen batez bestekoa dela haren berdina. Eta haren berdina izan da, orduan lortzen dugun delta k, da karekin lortutako ziurgabetasuna dugu erro a. Bueno, hau ez da delta p, beraz perekin lortutako ziurgabetasuna, baina delta p zuzenean atera dezakegu delta k horretatik. Zen eta p hori h barra k izan da, orduan dugu h barra bider karen ziurgabetasuna. Beraz, hauze dugu h barra bider haren erroa. Beraz, badaukagu perekin lodutako ziurgabetasuna, badaukagu x-ekin lodutako ziurgabetasuna, eta beraz zuzenean egin dezakeguna da bien arteko biderkadura. Eta bien arteko biderkadura egiten badugu, hemen ere gertatzen zaigu, delta x-ekin gertatzen zitzaigun antzeko bat, gu bai egin dezakegu delta p nahi dugun bezain txikia, horretarako hori bai justu delta x-en joera kontrakoa dauka. Kasu honetan a gero eta txikiagoa egin behar dugu delta p gero eta zehatzago egoteko. Baina hori egin ezkero justu delta x duen joera kontrakoa da. Delta x eta delta p daukaten joera arekin kontrakoak dira. Eta orduan, hauen arteko biderkadurak egiten baditugu, ateratzen zaiguna adierazpena da h barra zati bi. Haren eragina kentzen da, joaten da, eta horren independentea geratzen zaigu biderkadura, orduan guk egin dezakegu arekin nahi duguna, ze bien arteko biderkadura h barra zati bi. Ikusten duzuenez, justo Heisenbergen ziurgabetasuna markatzen duen limite maksimoak ematen du. Izatez, daiteke, beste edozein funtzio batekin egin ezkero, gaussiarraz den beste funtzio batekin egin ezkero, orduan, lortzen den bihauen arteko biderkadura h barra zati bi baino txikiagoa dugu. Orduan, gaussiarrarekin lortzen da Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioak markatzen duen limite maksimoa. Izatez, delta x eta delta p duen joera hori nolabait ikusteko interesantea da, bai, dentsitate probabilitateak, x-ekin lodutako dentsitate probabilitateak eta k-rekin lodutako dentsitate probabilitateak irudikatzea. Hemen ditugu bi horiek, gaussiarrak dira, gaussiarrak diferenteak, gora ezaguzue nola lortu egin daitekeen zuzenean, izatez grafika beretik atera daiteke zein den delta x-en duen adierazpena, hemen dugu lortu dugun adierazpena, baita gauza bera delta karen adierazpena, eta lehen komentatu duguna. Guk bai egin dezakegula delta x nahi dugu bezain txikia. Izatez, zenbat eta handiago izan, orduan hemen daukagun grafikoa, gaussiarra, gero eta altuagoa eta zorrotzagoa izango litzateke. Baina, horren kontra, zenbat eta handiago izan, orduan hemen karekin lodutako gaussiarra izango litzateke altuera bajuagoa eta zabalagoa. Beraz, delta k, beraz, delta p hori handituz. Orduan, hemen ikusten dugu nola, horrek ze esan nahi du, Fourierren lenguajean ze esan nahi du, zenbat eta gure funtzioa zorratzagoa izan, behar izango ditugun uin lauen kopurua, gero eta gehiago izango ditugula. Ze k diferente, k gehiagotarako daukagun probabilitatea handiagoa izango dugulako. Bai? Orduan, ikusten duzuenez, izatez Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioa zuzenean eta era oinarrizko batean dago erlazionatuta Fourierren azterpenarekin. Beraz, hemen egin duguna da Fourierren, Heisenbergen ziurgabetasunaren adibide bat ikusi dugu, kuantifikatu egin dugu funtzio gaussiarren baterako.